Bueno, itzaurretan izoztu askotan izozten gara, pixka bat horrek ere sortu digulako, esaldi horrek berek sortu digulako zer pentsatua, eta guztia argituko digute segidan. Superlore taldea, Arrakastaren Rave Eternalean, edo Rave Eternalean, berek ez egin nola esango duten, hitz egiten dutenen kantuan, entzuten da nola esaten duten. Lan berriarekin datoz, lan jamaiziko lana, Superlore sortu zela estelako demora asko, Pablo Ferreras, Jo Mikel Lomeño, Bitor Herrero eta Endika Garziak osatzen dute taldea, eta Endika Garzia da, gurekin daukagula, kaixo Endika, zer moduz? Kaixo, Iker, eskerrik asko gonbidapenatik. Bueno, zuei eskerrik asko onartzeagatik, eta esaten hona, talde sortu berria, nola ere, pentsa, bakoitzaren abizenak topatzen ere kosta zaidala. Ze informazio gehiegi ez duzu ezabaldu sortu duzionetik taldea, nik kasualitate batez izan nuen, zuen sorreraren berri, eta gerora, egin duzu pin, eta disko bat. Bai, eta indegu igual inurri lana aurretik ez, dena, ez dakite, argitaratu aurretik edo Instagramak, eta, bakizu, sare sozialetan agertu aurretik, bai etxeko lan guztikinak, eta hoxe, kaleratu genuen single txiki bat, eta gero ja zuzenean izan zen ja maketa. Bai, maketa hori da, zuek maketa ditzen diozue. Bai, 6 kanta, bai, eski gaur egun ez daki gure, claro, maketa gaur egun bai igual izaten dira pikantuna, edo ja kantu solteak kaleratzen dira eta ja ez da hor geratzen da, ez dakit, garai bateko lana edo, eta gero daudere bai, ez dakit, 16 kantutako lan luzeak eta bar, eta guretzako nola lehenengo izan den, maketa deitu jogu. Gustatzen da kontzeptua, bera, niretzako luzera baino gehiago da kontzeptua. Esan nahi dut. Gero kanturen batean akaso gehiago sakonduko du industriaren inguruan eta hitz egiten duzuelako, baina pixka batez kontzeptuak aldatu direla. Hau da, gaur egun talde hasi berri batek edo lehendabiziko talde batek jaztu zenean disko ateratzen du. Ez da EP bat izan, disko laburra izan, disko deitzen zaie. Eta egia da askotan estudioan grabatzen direlako, estudio profesionaletan grabatzen dira asko, baina gaur egun soinuak, orokorrean, diskora eramaten gaitu, kalitate honean grabatzen delako. Horregatik nik disko bezala esan dut. Gustatzen maketa, ze kontzeptuak asko esaten du, niretzako talde batentzat asko esaten du. Bueno, itzaurreak bera, lehendabiziko intro moduan ulertzen den kantu bat, itzaurre luze xamarra, hau da, ia 2 minutuko itzaurre batekin dator. Gustatzen zait, lehendabiziko esaldi horretatik ja gogoetan eramaten gaitu zuela. Eta nire galdera da, musikari edo bizitzari egindako letra bada? Nik uste, musikare bizitzan parte bizi dugu, eta nik uste ja botatzen diogula bizitzari horrekorrean. Eta igual bai bereziki, kanta o letra bai izan dela, ze kontatu, ze garaiotan gainera esketen nahi esan da dago, mila estilo, mila ze asmatu dezakeu noain, eta humiltasun puntu horrekin, eta hemen gatoz gu kantu hauekin, eta a ber ze topatzen deun beste ongan. Bai, justu hor esan duzun azken horrek, ez ze topatzen dugun beste engan, eta askotan gure burua aurkezterakoan ez pertsona berri bati ere hitzaurre batean topatzen gara, horregatik esaten nuen, bizi dugun garaiotan, eta harremanak sortzen ere askotan koste egiten zaigula, akaso lehenago naturalago edo errazago irteten zitzaigun zerbait, gaur egun, musika bezala ere, bizitzan, koste egiten zaigula gehiago ez asti hori. Bai, eta batez ere, gero maketaren izen buruarekin ere badator, arrakasta zer den, arrakasta bilatze hori ez, zure ez dakit espresio artistikoan, kasu honetan musikarekin, eta kantak bukatzen dure bai, epaile guztiak urkatu hau da, orkul hartza biali epailek eta intzazu nahi dezuna, eta aurrera ez. Bueno, entzuten da modu berezian hasten da ezkerretik sartzen da gitarra bat, ez? Eta segidan energia deskarga bat ator, kutxarekin jolas desente egiten du, ez? Bateria batez kutxan ikusten duten hemen protagonista, eta gero oiu festa, ze batzuk ezkutuan badaude hor, baina oiuka desente oiukatzen da kantu honetan.
Bai, hortxe daude, gainera nire oiuak dira. eta bai, saiatu ginen, bueno, bai gure estiloa, nire ikasi jatzea gustatzen, eta gainera ez dakit gaur egun estilo piloa daude. Baina bai hardcore eta gune hortik asko hartu deu, eta garrasiak asko gustatzen ezkigu, eta nola bait, nahi genitun horren kasillatu, eta nik uste hola, bintzatola ez oso evidenteki, baina badaude hor, eta... Batzuk badaude nahiko presente ez, zati batzuetan, baina kantora eta justu momentu batean konturatzen zara, horratzen zerbait gertatzen ari da, eta oso fin, baina hor daude, oiu batzuk, ez? Eta hori, bueno, baizu. Xehetasun horietan ere, maketa bat dela esan duzu, baina mimatutako maketa bat dela behintzat argi uzten duten xehetasunak dira horiek. Bueno, arrakastaren inguruan hitz egin duzu, ez? Zuk esan duzu, ez? Nolait ere titulura horretik erabaten duzuela. Egiari zor, zatozten proiektuak oso bide desberdin eraban dute, aurreko proiektuek. Esan nahi dut, Kaixok izan du bide bat, akaso niretzako, eta hau iritzi pertsonala da, ez? Baina merezi ez zuen tokian geratu zen, ez? Akaso nolait ere, nik uste dut, ausarta zela eta ikusita ze arrisku hartuta eta zuzena ze divertigarria zen, akaso ez zuela lortu buru ateratzerik beste askoren artean, hori gertatzen delako eta gertatzen da. Eta bestaldean dago Meltdown, ez? Meltdownekin zapaldu dela, bueno, ez? Ze bide izan duen, eta arrakasta gorenean, agur. Bai. Ze desberdin, ez? Esan duzun bezala, gainera, hori, estena diferentetan, gu Kaixokin, nik Kaixon egon nintzen, eta bai izan zen pixa proiektu bat hortara bideratuta, ez? Jaio berri ez dakit, baina nik Euskal Herrin igual enun hainbeste hori ikusten, eta industria musikal hori zertzen, bagrin horrekin, eta bai kutsa kulturre onaldi programa batetan egotea, egokitu zitzaigun, edo irabazi genuen, edo lakon bat, eta hor ezagutu genuen pixkat mundillo hori, eta, takit janintzigun, edo ja igual kokotera jo. Mugitzen zien gauza, igual oso handi geratu zitzaigun, edo ez dakit gauza asko zien, eta igual ez ginen ez da prest, ez genitun gauzoik nahi. Eta gero, beste batetik, Meltdown nola underground estena hortan zebide izan duen gazte-gaztetatik, eta Europa mailan ere oihartzuna izan dako talde bat izan da, eta, hoxe esan dezun bezala, ja topean, de repente, bukatutako proiektu oso interesgarria izan zen Meltdown bai. Eta elkarrekin, de repente elkarrekin, bai, justo laguna gara, Hernani eta Urnieta aldeko buruntzak aldeko, jendea gera eta ezagunak. Eta holaxe sortu zen, haizu, ni bit horrekin, bateri jolarekin haizu, ze montatuko dugu. Eta ideia horrekin tiraka, azkenean Superlore sortu zen. Eta nola da Superlore izena nondik ateratzen da? Ez da misterio handirik, genuen kriston lista bat hor, eta maketa bukatuta, kanta guztiak dena nasita, mastera, eta oain ze jarriko jau taldea, nola dituko jau. Eta super hori bai gustatzen zitzaigula, ze estatu batutan eta bazegon super jiben talde bat, nahiko erreferentea, eta bazeuden nola super, hiper, mega, ez dakize, beste talde batzuk prefijo horrekin edo, eta lore bazun ere, lorea euskarazko hitz bat, baina lore hitzare bai badu beste esan haitxo bat dela, batez ere uste bideojokotan eta bideojoko baten testu ingurua, ez dakit, igual sortzaileak sortutako, imaginatu, El Señor de los Anilloseko mundu hori, hori igual deituko genioke lorea. Lore, ingelesez, ingeleratik etorritako hitzen bada. Ni bideojok eta pizkatu hilinez eta ez dekien hori, pentsa. Bai, daka folklore hitza, lore horrek,
badu kontestua ingelerazko edo hitz bada, eta Ah. eta hoxe, pixka tortik, bueno, ez daka misterio handirik egia esen. Bueno, baina Gustatu zitzaigun eta jazta. Baina, bueno, hitz-joko bat, ez? Azteko, Bai. nola baitere. Eta hitz-joko, desente dituzue, hitzetan, urrengoan nitasunak deitzen delako. Nitasunak sarreratik entzun nahi dut berriz, ze gauza bitxua gertatzen da, entzun dugu, ez? Hitz aurreaken, zera, lehendabiziko zatia, baten bat, karo, hau beti esaten dut, stereoan entzuten baldin badago, edo monoan entzuten baldin badago, desberdina da hau, estereoan entzuten ari dena, ea konturatzen den honen zer gertatzen den nitasunaken. Bueno, hemen gertatu dena, lehen ezkerretik hasi bat madoren eskuinetik hasten zaigula gitarra, ez? Eta hori ere, nik uste dut naita egindako zerbait izan dela, ezta? Bai, pixka bai. Joka bide tipiko bat, edo ez dakite, jo jolasteko ere bai, zeakin, aurikularrekin, eta... Baina ez da oikoa, lehendabiziko kantu ezkerretik eta bigarrengo eskuinetik hastea, eta modu oso antzekoan, ez? Batek pentsatuko zuela, ez disko entzuterakoan, kanta bera, ez, baina ez da kanta... Kanta berdina da, ez? Baina ez da, ze hor dago pista, bat ezkerretik hasi zaizu eta beste eskuinetik hasi zaizu, ez? Eta jolas hori, bai, gustatu zait, eta, bai, bitxia iruditu zait. Gainera, gitarrak, ez? Geruza desente daudela, gitarranak, hori esan beharra dago. Zikintasuna du, ez? Gitarra batek batez ere, eta gero dago argiagoa dena, ez, nagusi egiten duena argiagoa da, potoloagoa ere bai, nola baita ere, baina naiz eta argia den, ez da garbia, ez? Distorrari ez diozu ukorik egiten segundu batean ere. Bai, hor, a ber, bai, pedalekin edo soinuen jolas horrekin bai biligala batez ere, ba hori, distorsio zikinekin edo, eta gero asko jolasten, iberpakin eta txorusakin batez ere bai. Hiru horiek izan dira, ardatza, grabaketa, gitarren grabaketan. Eta hoxe bai, azkenen ez genuen galdu izan nahi zikintasun hori edo hardcore kutsu hori nola bait, hori mantendu nahi genuen kanta guztietan, esango nuke. Gero bus pedalak eta horrelakoak badituzue? Bai, igual horiek igual segurazki zuzenean gehiago nabaritzen direla, baina bai. Ze horako batzuetan esan duzu, hemen ze indartxu dator, ez? Gitarra bapatea esan duzu, ze kolpe eman dizu, eta ez da distortxo, ezik eta da indarra, ez ganantzia hartzen duela, eta horregatik egiten esan galdera, ze batzuetan, ez dakit kantuak beti gitarra berekin grabatuta dauden. Indarraz esatezu, soinuen... Claro, horregatik, bai, askotan, eta hartzen duenan gorputz gehiago hartzen du gitarrak, eta ez dakit gitarra bera ote den edo pedala den, akaso gitarra desberdinakin grabatuta dagoelako da. Ez, gitarra igualakin, gitarra bakar batekin grabatuta dago. Hori iruditu baitzait. Eta kantaz kanta joan gara, ez dugu ikusi igual, gero lagun batekin, Gazteizko Black Cat Studiosetan nasia eta masterizatu izan da, eta bai izan dela prozesu bat bakarkakoa, orduan igual, baliteke kanta batetik bestera, indar hori desberdina izatea. Eskatzen ziguna momentuan pentsatzen dut izango zela. Bai, hori esaten ez, gitarra bat bera iruditzen zela soinuz, ez zela gehiagi aldatzen, baina gero indar horiek eta tesitur horiek, eta, dinamika hori ere irabazen zuela gitarrak, eta horregatik aldatu nahi nizun hori. Gero, hemen,
dagoen zati berezia da azkeneko hori, ez? Akustikoa, oiek, nola daude grabatuta? Eske dena grabatu dugu lokalean. Bai. Bai, eta dena prozesua izan da, pues, olako demoak sortzea, eta gero, grabatzea ongi, eta ja bidaltzea, esan dizudan, estudio hortara. Eta, pues, kasu hortan izan da, Pablo grabatu zuen, klaro, nik, galdera hauek iteizkiazu Iker, eta nik egia esanen naiz esperto gauzoitan, baina gitarra akustiko batekin grabatuta dago zati hori, eta gero eko moduko bat sortu zuen Pablok ez dakit nola, baina zen nik uste mikrofonoa eta programaren araberako zerbaitekin. Hola, enlatatuta bezala geratzen zen soinu bat. Hori. Bai. Eta oioak ere gixantzekoan, ezta? Hori da, bai. Hola, fondotikan etorriko bat zien bezala, edo enlatatuak, edo, bai. Bai, bentsat. Nola egin zen ja. Baina hori ja nola esatea desente da, ez toala zuzena lineara, edo ez hori zen fiskat. Barkatuko jazu, ez du lakepa maititu orain. Eta gero, nitasunak horak hitz egiten du pixkat, gure zilborrari begira bizi garen garaiaz, hemen galdera da, Mr. Zoragarrik, Mr. Wonderful egiten dizuen referentzia horrek, presente segitzen ote duen, esan nahi dut, ez dakit gaur egun oraindik ere ikusten den, akaso gugan geratu den zerbait da, naiz eta ez dagoen presente, gugan esan dut, gizartean geratu den zerbait da, ez, dena, ze pozik eta ze zera ez, baina gero kontraste ere existitzen delako, esan nahi dut, gero munduaren kontra ere, esan nahi dut, guztiaren kontra ere, mezu asko dago. Jing eta janga gerozetan nabarmenagoa da, ez dakit hori den islatu nahi duzuena zuek benetan. Bai, nik uste hemen, hori, kritika da ja bizitzai, ez, sistema honek ze balore transmititzeizkigun, bazkenen etengabeko leia bat gure artean, individualismoa, eta bar. Eta gero ere bai, esaten dezun bezala, Mr. Wonderful igual, bai geratu direla, honik nire inguruan, bai atzeman ditudanak izan dira gehiago, adibidez, autoayuda liburu horiek, edo zuk bakarrik alduzun kultura hori, ez dakit kultura den, baina bai psikologiatik edo ez dakit nondikan datorren, edo hippien, hippie ez dakit, garai bateko hippieak oso kolektiboki bizi ziren, baina gaur egun ez dakit nola ari diren gauza horiek entremezklatzen, baina bai, kultura bat edo pentsamolde bat, non usten dugun zuk zure kabuz aldituzula, zure zoriontasuna dela zuregan geratzen den gauz bat. Parte bat, igual izan daitekela, baina ez, azten gara, guk dugun inguruaz, bai familiaz, edo bai lagunak, edo sarearen garrantzia aztu garela pentsatzen dut, eta hor islatzen da ere bai kanta horretan. Bai, kritika potentea da, eta zer pentsatu ematen duena, zer pentsatu ematen du. Hori bai zen zuen premisetako bat, esan nahi dut, musikalki, esan duzu ez, hardcorearen eta hardcore melodikoaren, emoaren ere, ez, mundu horren kutsu desente dago, naiz eta, gero rock alternatiboa eta Britisharen unibertsora pixkat gerturatzen duzuen, hau da beste pausa bat du kanta zati batzuetan, entzungo dugu kanturen batean gainera, hori nik uste dut nabarmenagoa dena. Hori bazen duten, baina gero, mezuz, argi zenuten kritikak eta kritika sozialak egon behar zuela presentez, ez dakit horrela irten den kasualitate bat ez izan den, edo hori argi zenuten. Nik uste bai, ni pertsonalki horrela izatea nahi nuen. Bai egia da gero naizela pertsona bat gutxitan fijatzen naizela letretan, baina gero zuk bai, fijatzen naizela artista hola kutxunak baditut, letrista honak dienak, eta kasu honetan, neri egokitu zaite letrak egitea superloren, eta bai, nahi nuen, ez dakit naturalki atera zaite, gero bai egia da, saltzezanean hor joku hortan, asko pentsatzen duzula, eta buruari buelta ematen diozula, eta nola esan, ez dakitze, no te metas ere ez dakite txarko handitan, ez dakit.
Begira. Eta hori bai, naturalki atera dela esango nuke, bai. Letristak esan duzu, zuk ere sumatzen duzu, letrista handien falta dagoela azkeneko demoran? Gian, bai, ez dakit, nik baditxot esan bezala kutxuna dienak, baina musikan ere gero badaude talde asko, adibidez, ingelesez kantatzen duten talde asko, referente moduan ditut, eta letrak bigarren plano batetan geratu dira, eta oso importanteak edo garrantzitsuak izan dira ere niretzako. Baina bai, nik uste ere bai musika edo kantak diela tresna oso garrantzitsu bat ere, mezuk eta helarazteko, eta letrista honak azkenean, geroz eta, letra diare bai, edo musika dare bai, egungo, ez dakite, bai sistema, edo egungo errealidadearen kritika, plazaratzeko beste tresna potente bat, eta hoxe, zimaz, bai, igual ez daude hainbeste, gaude igual beste parametro batzutan, eta... Hori, askotan esaten nolako ez, akaso, ez, eta hori, galdetzen du tarteka, galdetzen dut artistaren bat, hau ez? Ze bada zerbait, musikan... Gaur egun, amaitasunez bakarrik hitz egiten dela, edo... eta gero letren kalitatea zer esaten nuen, kontuz. Dena, hau da, ez da mezua ze mezu den bakarrik, baizik eta nola ematen den. Eta hori da zaila, ez arte bat delako azkenan. Ez, esaten komentatu izan dugula askotan, ez, musikan egin den aurrerapen guztia, ze musikan asko aurreratu da, gauza askotan. Kopiatuko zen gehiago gutxiago iragana bat beste, nahi duzuna, baina estilistikoki aniztasuna sekula baino gehiago dago, eta ikusentzuneko zer esanik ez, ze bideo, ze ikusi esterik ez dago zer egiten da, ze artelan dauden hortik. Eta letrak ez dilera akaso sintonian joan, ez? Piskat horregatik ez, zuk esan duzuna letrista handiak erreferentzia izan dituzula beti ez, eta gero beste ez dizula kasurik egin, akaso musikak irabazi duelako letraren aurrean, ez? Gaur egun igual adimen artifizialari eskatzei jozut, igual berak moldatuta kriston letra ateratzen dizuztakit. Hori ere gerta daiteke. Geroz eta gehiago gainera. Horrekin ere jolaste bat imoduzu sorpresa batzuk eramaten dira, hori ere esan behar. Hemen, zauriak kantua, lehen esan dizut, alako British ukitua tanteren batean, nik kantu honetan sarreran bai ikusten dut. Eta kartzen dit, nola baita ere, sarrerako rifak eta timbalaren erabilera, baina batez ere rifak eta soinuak, belakoren lehendabiziko Sea of Confusion ura, kartzen dit, pixka bat, eta arek ezinbestean Britisha horregatik esaten nuen, ez? Nola egiten duzun denboran atzera, baina justu kantoren intro oso 80 iruditu zait. Bai, jende askok esan digu, karriela, igual 2000-garren urteko lehenengo hamarkadara, edo 80-garren hamarkada bukaera horretako kantuetara, eta bai, referenteak bai izan dieztakit, Britpop, nire nahiz izan, ez dakit Oasis eta horrelakoak entzun ditut, baina rollo mitikoak bezala, eta ez dakit, gure referenteak bai izan dela igual gehiago, estatu, jankiaien mundu horrekin harremana dutenak, Title Fight edo, ez dakit, Citizen, badaude olako grupuskulo bat taldeena izan dela nahiko referentea. Eta zauriak kanta bai izan zela, gainera lehenengo kanta sortu genuna, eta bai izan zen, hau da estiloa, ari honetatik guazen tiratzea, ze hau da gustatu zaiguna guztiri, eta guazen hortik gehiago sortzea. Eta entzuten ari zinetela Turnstile modan zegoen ja? Bai, ikuste baiet. Bakizu zerrati dio dan? Zoin hardcorea da Turnstile, ez? Ez, batez ere hemen etorriko den aldaketa honengatik.
Sinte hau. Esan bertzen nula. Sinte hau, ez? Bada, ez? Aitere, nahi gabeak hartzen zaituelako, ez? Ne berri naz diskoko... Ez, unibertsora. Ez dut uste nahi da izango zenik, baina... Sinte bidete bakarra hemen dago. Eta jarkorra eta sintea nola bitere uztartu dituen talde bat ez daguna baldin bada horrentxe bertan, haiek direlako, besterik gabe esan dut. Bai, eske berez hasi ginen, hori, sintekin eta jolasten, baino azkenean, esan genuen, guazen gordin montatzea kanta guztik, eta hontan justo esan genuen, bueno, hontan ongi geratzen da, guazen ematea ukitxu bat, gainera hola detaile bezala, esan duzun bezala maketa osoan ez dago sinte gehiago, eta bai, detailetxo bat. Da bere efektua egiten du, Bere efektua egiten du. Ze kantua orokorrean, bueno, hirugarren kantua da, ez da, beste pixu bat hartzen du, nik uste dut, bai minorretan dagoelako era bat, ez dakit, bizteralago jota dago, timbalak daude, ez dakit, ez, kantu honek beste pixu bat hartzen duela iruditzen zait, aurrekoekin konparatuta. Askotan egiten da, densitatea arindu, eta gero berez ere densitatea, eta zuek justu, nik uste dut kontrara egin duzuela, fresko hasi, densitatea sartu eta berez ere freskatu. Ja, bai, hor duda genuen, nitasunak eta zauriaken artean, zein joan introaren ondoutik, edo bat edo beste. Eta azkenean horrela utzi genuen, eta ongi sonatzezun. Eta bai, izatezu bezala, ja kanta hau ja da gordinagoa, ja referente, ez da nitasunak nik uste dela gehiago jita, edo badakala melodia gehiago eta bar, eta hau da ilunagoa, eta bai, gustatzen zaigun kanta bada gainera, zuzenean jotzeko. Eta bai, berezia. Arrazoia versus emozioa, hori dago, ez, hor askotan, eta, bueno, nola ere lotura egiten du, ez, diskoan orokorrean gertatzen dinen beste gauzekin ere, ze da askotan, ez, zer girazten duen, zer gailendu behar duen, edo zerri uzten diogun, ez, gailentzen. Zuek orokorrean zertzarete, taldean, arrazoia edo emozioa? Hori da, takit, nire bizitzako igual borrokaik handina, ez? Eta gure hartan ere, badago pisteralitate hori, guazen, ez dakit, gauzak oso zuzenekoak ezatzea, ezain beste pentsatuta, edo, eta gero badago beste alde bat, nik uste denok dugula, ez da, hola, bada arrazoia eta bestea da sentimendua, baino nik uste bietatik badugula, eta hoxe, ez dakite fiatu gaitezken bat eto bestetaz, beti izan behar dugulako brujulak moduko bat, eta hoxe. Garrantzitsua gainera gauzak horrela izatea. Bueno, pertenentziak, lehen rifetik, ja rifa markatua, nik uste dut, eta lehen biziko rifetik aurrera ja ikusten da planoen erabilera, hau da, masterrak eta nasketak ze pixu izan dezakeen kantu batean. Beste kantuetan ere, ikusten dira geruzak, baina hemen oso ageriko geratzen da, nik uste dut gitarra zorrotzak direlako batez ere. Ze gitarra hauek zorrotzak dira, eta punk pop, hardcore melodiko, ja, unibertso horretan eramaten gaituzue erabat. Bai, justo kanta hau izan zela gainera, guri asko gustatzen zaigu, nik uste guztiok egiten dugun ariketa bat dela plagioa. Hartu talde baten riff bat eta moldatu zurera. Eta hau justo izan zen One Step Closer dela beste talde mitiko bat. Hartu genuen riff bat eta horrekin sortu genuen, bueno, ia referentzia modua, hartu genuen riffa eta hortikan etorri zien gainontzeko gauza guztik. Eta bai dela oso igual hardcoretik ze daka palmuten bai, eta horrek bai emate izula estilo hortara, baina gero pop-punka, Pabloren ahotsa ere bai asko mugitzen da gora eta bera, eta bateriaren tupat arte hori, eta ez? Bai. Keinuak dira, nik uste dut hori ez, esan duzuna lehen hasieran, ez duzuela nahi zerbaitean sartu, kutsa batean ez duzuela nahi sartu zuen musika, eta egiten dituzuela, ez? Eran bestetatik eta hori plazaratu, ez?
Bai, eta gehien bat igual nahi gabe, mitiko hasieran nahi txuzula palo asko jo, ez dakit, eta hasieran igual ez dakazu hain argi ze estilotan zauden komodo, eta, bueno, pues, ikezuna da, probatu. Eta askotan ateratzen da hor, naste borraste bat, eta, bueno, kasutan guri gustatzen zaigun nola geratu den kanta hau bereziki eta orokorrean ere maketa. Ez hemen zubiko zati horretan entzuten ari garen gitarra agudo hori, ja, beste... daude referentzia oso amerikarra, da, kanto hau bai da oso amerikarra, horretan ez dago zalantzarik. Bueno, pertenentziak, da justu, hitz egiten ari garenari kontra egiten, estereotipoetatik eiesi, eta, bueno, pixkat hori hitz egiten da, hala ere, hainbat gauzen artean, aberria ere aipatzen da, hau da, nik uste dut, egiten diala kritikak ez gizontasunari, egiten zaiola kritika arrazismoari, eta egiten zaiola kritika baita ere, bueno, abertzaletasunari nola baita ere, baina ez dakit nola bizi duzu, klaro, gero lausotzen da, baina lehendabiziko lau hitzak arpegira kolpe bat dira. Bai, a ber, ez nuke esanen abertzaletasunari kritika dela, gehien bat abertzalea setitzen naizelako, baina bai, gora aipatzen dira ezaugarri batzuk, edo, bai, azkenean pertsona moldatzen duen, generoa izan daitekena, edo aberriare, bai, azkenean Euskal Herrian bizitzeagatik bai ikuspuntu batzuk ditugu, eta igual, askotan igual ez da oberena, edo bai, edo, bueno, azkenean mundua ikusteko modu diferentek daudela, eta kanta honekin igual beratzeko esan nahi azkenean da, hor purua izan da pertsona bezala bagara, geratzen da zerbait horren atzetik, edo dena moldeatuta gaude segun eta nola bizi, noiz jaio, noiz, ez dakit. Pixkate, ez dakat erantzun bat, baina, bueno, zen pixkate, horren inguruan hausnartzen ari nintzela. Bai, nahiko klasikoa dela askotan esaten da, zu non jaiotzen zaren, eta noiz jaiotzen zaren, ez duzu hautatzen, eta zu egiten zaituen askotan hori da, ez? Beste realitateak akaso gehiagi ezagutu gabe, ze hori ere, zu hor sartze zara, marko horren baitan, eta zenbateaino moldeatuta gaude, eta zenbateaino moldagarriak gara. Hori da. Sortzen du galdera. Bai, bueno, galdetu behar nuen gozoaz, esaten nuen, laugaz bari hor pan, egurra ematen dio, eta esaten nuen, bala letxe. Eta uzer. Hemen zer dago atzean. Entzuko dugu zati bat. Beste gauza agerikoetako bat, da baxuari nola usti zuen espazioa. Zara dut, frekuentzia aldetik eta gitarrak eta baxuak, ia ez dira zapaltzen, segundu batean ere, oso gutxian, ez? Gitarra apaldu oso gutxi egiten delako. Bai, hor, hor Javiren, Black Cat Studioseko lagunaren lana izan da, eta bai, ez dago ere, bajoan justo ez dago floritura handirik, eta, azkenean gitarrarekin osongi enpastatzen dira, eta ez dugu bilature. Gainera, justo, bajoa ez genuen garai horretan zehatu zien, asmatu zien kantak, gerora etorri da Jo Mikel taldera, eta orduan, bajoa izan da pixka, azkeneko lana bezala geratzen zena, eta ez dio gure kriston garrantzia eman. Baina, bai, azkenan enpastatuta geratzea nahi genuen, eta holaxe... Bai, xetasun batzuk utzi ditu, ala ere. Esaterako, kantu honetan egin duen linea bat oso punk estiloko egiten ditu, eta bai, hor xetasunak, dagoenaren baitan, erakita dagoen gauza baten baitan sartzea ere, ez delako gauza bera, baina espazioa, nik esaten, ostras, espazioa ondo eman dagoela,
Eta hori, bueno, eskertzen da, ez, askotan. Basuko delak ere eskertuko du, noski. Ez? Hemen dago, ez, nola baita ere. Bueno, ereserkiak, hemen bai, 90 soinuetatik abitzen da, nire ustuz bentsat kantua, melodikotasun desente, eskrimoa, zergatik ez, sarerako rifak, itoiz bezalako taldeak ere ekartzen ditugu gora, txorusa hor dagoelako, ez? Nik uste, askotan nahi gabe egiten dugu euskaldunok, ez? Txorusa berdin itoitz. Hori, nahi gabe egiten dugu gauzetakoa da. Baina, beste gustatzen dena da, erritmikak, ez? Konbentzionalak diren erritmuetan ibili, baina batean, xeetasunetan eta aldaketatxoak daudela. Metrika naiz eta mantendu, haustura asko egiten dituzuela. Bai, hor, azten da arpegio moduko batekin, Delaian edo Riverparekin, eta gero gutxinaka hor, bai izan zela kuriosoa, ze momentu batetan geratzen da bajoa eta hotxa bakarrik, eta hor izan zen, kendu ganitulako gitarrak. Osa, berez, gitarrak bazijoazten inkretxendo moduko batean, baina geratu zen bajoa, eta esan genuen, wow, hau igual oso mi geratzen da, gero sartzerako garaian nola distortzioarekin, bateriarekin, eta bai, politia gatu zen intro hori. Bueno, kaso honetan, ereserkiak, bueno, hemen badira, kritikak badago, gustatu zait, ez dakit, zeri zehazki referentzia egiten zaio, baina batek Durangoko azokari kritika badagoela esango luke, ze folklore disfuntzionalaren azoka, niri ez zait beste zerretortzen burure euskaldun batek idazten duenean. Bueno, azoka diferente dago, sartuko gehan hemen beste jardin batetan, baina, azoka orokorrean aipatu naizen, eta ere bai igual, ja botako naiz. Bai, Durangoko azokazken aldin ere hori bilakatzen ari da, ez? Gainera ezain, oen dela ez asko, bai, ez dakitzen artikuloa zen, baina, bai, jendea, arrakastatxua da, jendearen artean, hau da, kuantitatiboki, jende asko joaten da, baina kualitatiboki, ez dakit nola geratzen ari dene bai, ematen ari zaion igual industriari leku gehiegi, edo saltzearen kultura horri, bueno, hor beste gai edo eztabaida potente bada. Bueno, baina nik uste lotua dagoela, kantuarekin justu, ze azkenean kritika sortzaileari egiten zaio, ez, hemen? Bai. Sortzaileari, hau, industriari bai, baina sortzaileari, hau da, zenbat egiten duzu sortu metriketatik, ez? Hau da, metrika datuetatik, ez metrika de kantuaren neurria. Bueno, kantuaren neurria, pop kulturak esate bat badu, neurri hauetan egin behar duzula, neurri hauetan sortu, ez? Bai, hor bai genula, hori, sortu eta ekoitzi hori aipatzen du, ez? Edo, zer da musika, ez? Zen nahizu ere musikarekin egin. Osea, nik adibidez, ogibide bezala estetik usten errespetatzen dut, musikaria den pertsonari hortatik bizi nahi hori izatea, baina nik uste ere bai beste tresna potente badela, beste gauza askorentzako, eta industria hortan sartzen dutzen enean ere, ze moldagarria izan daiteken ere sortzen duzuna, ez? Azkenan sartzeko industria hortara, segurazkire bai, enkasillatuta egon bartzarela estiloari dagokionean, edo beste gauza askori dagokionean, eta ere nola galtzen duen ere kantuaren edo zuk sortutako horren arima, ez? Edo ez dakit, purutasun hori, ez? Eta horri egiten zaio pixkate kritika, segurazki, egon direla, kriston ereserkiak hemen Euskal Herrin ez dienak sortu, zergatik, hain zuzen ere, igual, industriak eraman gaitulako, modu batean sortzera, ez? Parametro konkretu batzuetan sortzera, eta, ez, ustera, zure sormenari bidaiatzen utzi ordez, ez? Baina, bueno, gero ere bai, esan beharrakat, denok gaudela kutsatuta, eta ni segurazkire bai, pentsatzen dutela, zer da gaur egunen boga-bogan dagoen zerbait, eta, bueno, hoi entzuten dut, eta horren baitan ere sortzen dut, orduan, hor... Mila elementu daude. Espairi gabe, baina, bueno, bai, pixka bat,
Ez, gustatzen ditzean, ikuspegi horretatik nola helduta dagoen, ez? Kritika bai, baina, bueno, beti industriari egin ordez, batzuta sortzaileari, bere buruari ere, egin behar zaiola kritika hori. Bueno, azken kantura iritsi gara, azken kantuaz hitz egiten hasi aurretik, galdera egin beharrekoa. Diskoaren azala. Nork aukeratzen du hori eta zer da pixkat arrakastaren balioa nola baitere ez diola ematen askotan arrakastari hori da irudikatu nahi dena? Arrakastarekin zer dun zer ikus objekturen bat edo irudiren bat, eta bueno, pues, garaikurrak edo trofeoak izan ziren azkenean hola harremantzeko modurik politena. Eta justo da nire bikotaren atxan garai bateko trofeo zarrak. Benetakoak dira eta... Bai, benetakoak dira, bai. Hor dena hutxez beteta zeudenak eta hor lurren jarri eta argazki atera genion, ez da misterio handirik. Erakusten duena benetan, zer den arrakasta ez, hau da, zure bikoteren aitako horrekiko ditu garta, eta kaso handirik egiten ez dion trofeo pila bat, ez? Hori da, bai, ganbaran gordeta, erabili gabe, bai. Eta horrek ere zer pentsatu ematen, zer da arrakasta, ez? Hori ere zer pentsatu ematen duen. Bai, hor bideoklipean ere agertzen direlako esan nahi dute, nitasunak bideoklipean agertzen da, nola gaude lauok, pasiatzen edo gauzak iten eta bakoitza bere garaikurrarekin eskutan berekin naiz eta ez izan funtzionala, ze azkenean da ez da deserosoa da berarekin egotea, baino fardatzen bezala, ez? Baina, bueno. Bai, funtzionala izaten da askotan beste mota bateko sari bat eskuratzea, eta, bueno, sariketek egon behar duen, ez duen egon behar, hori betiko ez da bai da hori, ez? Ze batzuk nola hartzen duten sari eta beste batzuk nola hartzen duten ere, bueno, oso desberdina izaten da. Bueno, azken kantua Autopiak deitzen da, beste hitz berri bat, ez? Nitasunak, Autopiak, bueno, hor izjokoak badaude. Autopia zuk nola definitzen duzu? Norberaren utopia, ez? Gero paraite genuen ze, autopista ez da. Autopia gainera esan dezake. Baina, bueno, zalantzara eraman gaitzake. Bai, norberaren utopia, ez? Azkenan utopia bai igual izaten dela gehiago kolektiboa, ez? Sistema erauli eta ondorengo hori. Eta norberaren utopia hori edo ze nahi du, bere norbera ideal hori edo bilatze hori horren inguruan dijoa kanta bai. Kantu freskoa, akordak oktabetan, oktaba desente, hemen, bueno, beste unibertsu bat. Oktaben ez dakit ze mundutatik jaso duzuen batez ere? Ez, kanta hau igual gehien bat izan da Basement taldea dela Ingalaterrako talde mitikoare, bueno, mitiko ez dakit, baina bai, talde ospetsu bat edo. Aurten kanelan jotzen dula, gainera bueltatu dielako. Eta bai, referentzia horiekin akordeak ia kopiatuak dira, eta bakarrik notak igual aldatzen dira. Referentzia hor dago. Ze asmoa ez dakit orain zein duzuen, ez dakit kontzertuak baditu zuen, ja ari dautez, hariko zarete, kantu berriak sortzen, nolakoa den kontzertu bat, ze, klaro, kantu orkestu dituzio, baina kontzertu batean gehiago izan behar dira. Konteguzu pixkat horren inguruan ere. Bai, kontzertua, oain arte 3 izan ditugu, daban hor Donostin aurkezpena izan genula, gero Bilbon ere sarean gunean, eta Mutrikun ere, Gaztetxean. Gehiago ere baditugu, indikan ez dira iragarri, bat, daban irailean, udaratikan bueltan, eta beste batzuk ere izango dira ere bai udara baino lehen eta udara partean. Eta kontzertua bai, nahiko motza da eta gainera abisatzen dugu haizu. Gure lehenengo lanarekin gatoz, 6 kanta dira eta 2 cover egiten ditugu. Eta orduan, publikoaren motza izango da, disfrutatu nahi posible baduzu eta hoxe, coverra da bat Sarazo Zaiaren egiten duguna, gainera moldatuta. Zakanturena, batena, Bai, eta modula eskrimo batean gainera, eta Sarak esan da gustatu zaio, así que perfecto. Ilun xamarrutzi baduzue gustatuko zitzaion, ez da? Bai. Eta gero Title Fighten beste kanta bat ere iten deu.
nahiko mitikoa denare bai, eta ez dakit, pues, denera igual 30 minutura eskasera jatzen gara. Osea, ez da, nahiko motza da. Neri pertsonaki gustatzen ezkit kontzertu motzak, Ze, gero, takit, askotan aspertu izan naiz eta talde ona izan, eta luzatzen zaizunean kontzertuan nahi askotan etzei gustatzen. Eta bere neurrikoa izatea ere bai asmatu inberda, baina... Betelanik gabea izan da bila, eta ez, nola baitere sentsazio onarekin geratu, eta ez, hemen zati aukenduko nuke, ez, edo horreko zera, eta bueno, kontzertu motzek ere kartzen dutena, eta estilo hauetan gertatzen da, talde elkarketak, ez, talde berriak ezagutu, harremanak sortu, ze hori ere, ez dakit gaur egun, baina geroz eta gutxiago ikusten da, orokortasunean edo agerikoan, ze undergroundean gertatzen da oraindik ere, baina modu agerikoan, 4-5 taldeko kartelak ikustea ez da ohikoa, 3 ordu delako azkartasuneko kontzertuak ez zirelako ohikoak ere. Bai, batez ere igual Gipuzkoan, osea, ze garai batean, ni Donostialdean garai baten kriston kontzertu pila zeuden, estena bat bazegoen, sala areto askore baziren Donostin, orain bakarrik dago eta ez dago sare hori, baina bai, gero jutezea Bizkaiara edo Araban edo Vitoria, osea, Gasteizaldian de bai, kriston ez bakarrik taldeak baizik eta badago la sare bat edo konglomeratu bat elkar laguntzan oinarritzen dena eta bai, underground estenan, bueno, gauzak eta antolatzen jarraitzen dira, ez? Baina hori, bai izan degula gure esperientzia, nola bat kontzertuk adibidez bilatzeko, guk igual gu harremandu gara eragile askorekin eta bai esperoan batzutan igual kontzertun bat edo atera da, baina gehien bat izan dira guri esan da, ez? Haizue, guztai zaigu zuen musika ez dakize, nahi zute jo, eta bueno, alde hortatik pozik gaude, ze underground estena hortatik deitzen ari dira eta hori guretzako garrantzitsua da. Bai. Bai, azkenean, bueno, hauzagokoak oraindik ere funtzionatzen duenaren seinale, ez? Eta bueno, batetik eta bestetik deitzen badute, zerbait seinale izaten da. Diskoa fisikoan aterate duzue? Ez, baino, ere bai, proposatu ziguten, eta, bueno, primizian emango detik igual zeit. Baina kasetean ateratzea proposatu digute, eta seguraski hemendikan gutxira ez dakit zeinek erosiko duen, baina proposatu zigoten horrela ateratzea, eta finantzak eta lortu dugu, hasi que aterako da kasetean. Eta gero dago Bandcampean debalde, musutruk deskargatzeko aukera. Musutruk deskargatzeko aukera, eta doaitzak egiteko modu ere, bai, Hori beti gogoratu behar da, eta... Hori egia. Eta ere bai gaude bain doinu plataforma, noin sortu berri den streaming plataforma, Euskal Herriko streaming plataforma bat, eta hor, errex eta aske entzuteko aukera bada. Bueno, autua egin duzu, Autopia izango litzateke mundu guztia horregotea, hori ere izango litzateke. Baina, bueno, esan duzuna, momentuz behintzat 6 kantu, jendearen eskuragarri, kontzertuak ere bidean, eta guk, bantzuleak, Autopia entzuna zutzeko ditugu. Indika, 1000 esker gurekin izatearen, eta gozatu bideaz. Eskerrik asko Iker zuri. Venga, aio.